Saia zaitezke zergatia azaltzen. Baina saiatutako aldiro, aurkitzen den hitz bakoitza beti geratzen da motz. Ez da nahi bezalako borobila. Beti du ertz zorrotzen bat. Beti zerbait falta. Eta modu baten logikoa da. Nola azaltzen diozu pertsona bati adibidez, aste osoan lanean igar ondoren desio duzun gauza bakarra, furgoneta bete eta postorduz bidaiatzea dela? Zertarako eta asteburu harriko ozkor bati lotuta igarotzeko? Auskalo non hotza pasatzen ibiltzeko? Edozein gauzatatik zintzirik ibiltzeko? Hortik zehar galduta ibiltzeko? Ez dago nondik heldu. Ez dago nondik heldu. Eta halere, horrelako batean, nola oso ondo jakin gabe, ideia batek zure burua zeharkatzen du. Eta une hortatik aurrera ez dago atzera bueltarik. Trena martxan jarri da. Eta egin dezakezun gauza bakarra aulkien eroso jarri eta bidaiaz gozatzen saiatzea da. Konturatu orduko, atzean gelditu dira prestaketa lanak. Zirrara eta ardurazko hilabeteak. Amaierarik gabeko hegaldi eta errepideak. Iritsi ginen, zaindari izoztuen lurraldera. Zakubete tresna eta asmo on. Gaziak eta gozoak partekatzeko lagun on bat. Ez ezagunean murgiltzeko 2 marinel. Irribarre urduriak trukatzeko 4 begi. Haize zakarri aurre egiteko 4 ego. Bai, terreno aldetik eta geografikamente bai da terreno oso abruptua eta aldaketa konstantian dagoen terreno bat. Alde batetik ohiko trekking bideak, ohiko trekking rutak errepikatuenak izaten dira zenak, señalizazio aldetik, bidean erosotasunan aldetik, eta ikusten diaz oso ondo prestatuta daudela. Gero gertatzen da bide horietik kanpora irtetze zera, bai gerturatzeko paretera, edo juteko hain ohikoa ez dan baiara erosona batetara, eta orduan bai ikusten duzu Patagonia benetako aurpegi salbajia. Bideak urtetik urtera aldatu itzen diaz, urte batzutan lakuan ezker aldetik pasatzen da, baina ez da lakua hemen Pirinioetako ibontxo moduko bat moduan. Nizan alda, kilometro batetako lakua gurutzatziak suposatu aldizula 2-3 ordu edo beti ere terrenuan arabera. Eguraldixa hasiera baten saldu ziguten moduan edo behintzat gu jakinda geneukan moduan nahiko txarra zen eta bazan hango alizientitako bat, giro nahiko bat zatixa eta eguraldixa beti lagun esala izango. Baina, gukan topatu dugu egoera nahiko desberdina izan da, bai egiza dago izan alturan edo horratzetan da, bai topatu dugula denpora nahiko eskasa, baina gero herrixan bertan gure egon aldiz egitzekoan, egiza esan eguraldiza nahiko lagun euki dugu eta gure erroparik udakuena erabili dugu azkenian. Así que zentzu hortan oso pozik. Sorpresa izan da, goimenditik haratau edo goimenditik bera hobeto esan da,
badola aukera beste aktibide pilo bat eitzeko. Izan korrika, izan kirol eskalada, luzetakua, bulderra ere bai, rafting ere bai ibaietan, orduan sartu gabe alturako gauza teknikotan edo terreno alpino baten, bada aukera nik uste mundu guztiak inguru hartaz gozatzeko eta bere plana topatzeko eta bai, oroitzapen politxak ekartzeko handik. Gerturatzeko Piedras Negras kanpamentura joan behar izan ginen. Eta Piedras Negras da kanpamentua da hola, Txaltenetikan hartzen da autobusa ordu beteko bidia inez edo hola. Eta gero izango dira lau bost ordu Piedras Negras eraino. Gerturatzia, ez dakit, Patagonia oso baiara zabal ezin da dago, baiara glasiarrak eta bidia dixa alako glasiar bati buelta ematen. Eta gero hasten da baia gerturatzen esan dezakegu lehenengo erdixa dela oso laua, lehenengo 2 ordutan ingo diaz 100 metro, 200 metro, eta hurrengo 2 orduetan itzen diaz 1000 edo 1200 metro. Nahiko kanpaleku berezia da, ia belarrak ere atzian geratzen hasten dielako, eta dana da hitza eta elur eta izotzan erreinu bat, eta erreinu hortan bibak gune desente daude, eta geratzen dian, libre geratzen dian horietatik, jende gehiago dalakoan ere, geratzen dian horietatik zuretzako aproposena den aukeratu, eta lehenengo ordu horiek partzen dituzu pixka zure etxia tontzen, nola gaita esateko. Buen día, Jon. Egunon. ¿Qué onda? Onda vaselina. Azten zeraia 50-60 graduko rampa batzutan goizetik. Igotzen geranean, eguraldi onak dian egun horietan, eta ezaugarri nahiko xeleberre bat Patagoniako inguru hortan behintzat da denpora txarra itzen duanean, elur asko metatzen dela bai paretetan pegatuta eta bai arrakaletan eta elur zelaixetan, eta gero berua jotzen hasten denean, segituan sopa jartzen hasten da hori dana eta eroitzen hasten da. Orduan, batzutan zenbakitatik arago, terrenuak ere beste exigentzia batzu dauzka, eta gure kasuan horrela izan zen. Behin aitzera helduta, lehenengo eguraldi hon egune izan da, bai topatzen duzu izotza haitz artean, fisuretan eta repisetan daola, baina egiz esan poliki da tentuz junda, nik uste gozatzeko aukera eman ziguna largo askotan, haitzan kalitatea esan gabe jua dela itzela, oso haitz abrasibua, kriston eskalatzeko gozada bat. Esan dezakegu dela bia oso kompleto bat, eta nik usten dut asko bete zigula, lehenengo kontaktu izatian ere, eta halako mendi bat, halako bia batetatik, izan zen hasiera bat oso potentia. Rekorridua nahiko luzia da, eta danakin ere ordu desente eman genitxun kanpamentutik erten ginenetik tontorrera jun eta jetxi ginenen arte. Jetxirak ere eskatzen durako rappel maniobra asko, terreno glasiarra zeharkatu beharra, eta badauka bere lana. Baina orokorrian nik uste dela aho zapore oso ona utzi zigun aktibidade bat bizi hori.
Hemen txegagoz. Hor behina. Hango itxikan gatoz, ez dakat indarrik ez da burua giratzeko. Zemaz ordu duaz? Ez dakiz ordua. Baina zazpiretan beteko ditugu 12 ordu. Eta nik uste zazpira jota daudela ja aspaldi. Bai, hemen atzo zazpiretan euskisa esauan, ondiokan. Bueno, eta ondiokan ete da, Bigarren irtera honen kasua jugina pixka abaniko zabala batekin lehenengo kasuan igual ez bezala, ez? Eguraldi iragarpenak onak zian, baina onak zian marka Patagonia. Dakizula teorian ona datorren denbora tarte bat gerturatzen dela, baina ez dakizu zehazki ze ordu dian da zerrez. Eta, poliki erdi goien giru ustela zeon egun baten, gerturatu ginen Rio Blancoko laku handi haren ondotik, ja ez dela ere ez da trekking zirkuitotik pixkat kanpora geratzen da, eta horrek esan nahi du, hasi behar zehala gerturatze hortan ere, terreno nahiko delikatua zeharkatzen. Bloke handixak, ibaiak zeharkatu biharra, eta terreno igual deskompuesto xamarra kasu batzutan, eta tentuz joan biharreko terreno bat, baina edozein kasutan ere merezi izan daban terreno bat, toki hortan dauden ikuspegixak itzela dialako. Ikustituzu gorratz guztiak parez pare, gure kasuan bezala igual eguneko azkenengo argixekin, eta hori da biztantzako eta harimantzako ere kriston opari bat, ez? Hori aserkamentu txarra, baina ordainetan ere ematen dizuguk ere iristeko toki batetara badala zoragarri xan. Abuja dela ez eta Mojon Rojoko kanpalekua badagoela ladera bat nahiko txintxilizka, glasiar baten hasieran, eta laku bat gelditzen da behian, eta da oso toki oso politxa. Gure hasierako asmoa zen Abuja dela ezen Austriarren bidea itxia, eta nola aurreko egunetan elur dexente bota zuen, eta Austriarren bide hori elur dexente zakan eta eskalatzeko esan momenturik aproposena, junginan Mojon Rojora. Guztitako repisa horiek eta, aurretikan espero genduanaki, ez dakidan mendi bat ere, zailtasun tekniko aldetik ere ez dela hain zaila, eta bada bertako mendixen miradore privilegiatu bat ere. Zentzu horretan izan zen, ia gure bideian bukaeran indako aktibitate bat, eta opari polit bat etxera maleta egiten hasi horretik eramateko, ez?
Baten batek esan dezake mendiek gure arrogantzia besterik ez dutela neurtzen. Eta agian arrazoi izan dezake. Guk mendiak abestu genituen. Ez probaleku modura, ez gure burua ezeren edo inoren aurka neurtzeko. Agian soilik aitzaki modura. Gure neke, izerdi, poz eta txekaben joko zelai bezala. Helburu bat agian hori besterik ez delako. Aitzaki bat. Aitzaki bat amesten jarraitzeko. Aitzaki bat bizitzen jarraitzeko.